lehen gerla aipatzean orduan bezala orain ere bertsio bat baino gehiago dago. Batzuek gorazarre egiten duten bitartean beste ahots batzuek gogoratzen dute ez zirela denak gerlaren aldekoak izan. Xehetasunak eskainiko dizkizuegu gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok aipaturiko gaiaz gain, Aintziat Bergara etxeak Euskal Museoari eskinitako 2 makilak aipatuko ditugu gaurko saioan. Ongi etorri parraldearen orenera! Munduko lehen gerla bururatu zela 107 urte atzo besta eguna eta ekitaldiak omenaldiak Ipar Euskal Herriko herri guzietan kasik. Izan ere 6.000 Euskal Herritar pasa hil ziren biztanlegoaren 3% orduan, Baionaren artean bakarrik 580 lagun zendu ziren. Siberuako 2.000 biztanle zituen orduan eta horien artean 1.000 hil ziren mundu lehen gerran. Basusarrin herritarren 10% bizia galdu zuen, biktimen erdiak 28 urte baino gutiago zuten. Eta sarraskiaren aintzinean, hainitzek alde egitean deliberatu zuten. Euskal Herrian intsumitu eta desektore kopurua biziki handia izan da, eta oraino ez dute ezagupenik lortu, eta gero egan behar da ere, desektoreek eta intsumituek, eta intsumituen kasuan Euskal Herrira itzultzen bat ziren, atxilotzen zituztela, eta hori urteak gertatu ziren amnistia bat izan arte, urteak diot, behar da 20 urte edo pasatu zirela. Atakata eta biziki guti aipatu dute hori. Aldiz, ze sofritu duten zorrien aldetik, hori anitzek, egarriaren aldetik. 2 edo 3 bat dira, ermaita otate, edo zaldien pisa, edo beren pisa edan dutela egarriarekin. Ziarrikeria da. Batek handok, 4 egun egiten zirela ben sonetako zapetak kendu gabe, zangoak hostiak, ez duztela zapetak kentzen, zenta sekula atakata bat animazen, ez ginten gehiago zartzena, zangoak hantzen ziren. Badago eztabaida bat historialarien artean, batzuk diote beren borondatez eta abertzaletasunez joan zirela, eta beste batzuk diote, behartuta joan zirela, bestela errepresazatu gen. Eta hain justu testu inguru jotan, gerla hasi eta aste gutxira, Frantziako gobernuak agintari militarrei baimen guztiak eman zizkien, norbaitek espaldin bazuen obeditzen, edo norbaitek ez bazuen disiplina erakusten, berehala hiltzeko, tirokatzeko. Baionan ekitaldia hundiena ospatu zen atzo, beren aldetik U14 eta GKS taldeek elkarretaratzea egin zituzten, gerra egiten den erabilpena eta mitifikazioa salatzeko. Kultura sustatzen alote da hizkuntza kontuan hartu gabe, biak beresi edo biak beti eskutik. Gogo eta kolokioa, Euskal Kulturerakundeak antolaturik, galdera bera denetan egiten baita, hizkuntza kenka askitxarrean duen Occitanian ere, argiz biak alaike. Il y a forse giovesi a Loredaro qui s'intéressent à l'utilità et qui font de causes intéressantes ambe la lengua. Sara Amerikarra da, Texasekoa, trubaduren hizkuntza ikasi eta aztertu du, bere ustez berpiztea gazten eskutik etorliteke, ekimen franko egiten baitute. Guk ere Euskal Kulturerakundetik ikusten dugu, hortik atera direla bai galdera initz, erronka initz, pista batzu ere bai, behar dela segitu lotura horren lantzen, hizkuntza eta kulturarena, baina ez dela hori hain evidentea. Eta beraz horren lantzeko badirela, beraz esperientzia batzu, duri duena, martxan direnak, herri kulturatik adibide batzu hartzen baitugu, libertimendua bezala, hemen hurbilduguna, eta horiek maiten dizkigutela, bai, pista batzu, beste lekutan ere bai, reproduzitzeko. Kolokio unen antolatzailek arriskua ikusten dute, erdarak gaina hartzea Euskal Kulturaren adierazpenetan ere, izan da bino pastoraletan edo kabalkadetan, kezka sendi da gerotako.
Beste batzuak ikusten dute ere aukera bat bezala, aitzina emaiten baitute, beraz manifestazio kultural hori, beraz beharko dugu segitu ez da bairatzen, baina gure aldetik, ekeren aldetik aitzina emanen dugu, bien ustartzea ze importantaren. Kultura eta hizkuntza gogoetak aintzina segitzen du eta Francis Jauregi Berrik ondorioak plazaratuko ditu norabidea markatzeko. Aintziart Bergara etxeko bi makila berri Euskal Museoko bildumetan gehitu dira. Museoaren 100. urteurrenaren kari sortutako partaidetza berezia. Pieza bakarra 34 urteko lanaren ostean sortua berezia. Dena hori da grabe poinzan, jotzen dugu metalezko zatiak grabatzeko. Eta dena hori behar da egin, behar da forge, behar da entxatu, batzutan ez dugu gauzitzen, kanbiatzen dugu ideia. Marrazki bat, gero bi marrazki bat, bi marra, eta hor ikusten dugu matifian erabilidut denetan, eta gauza hor borobilezkoak, hori ez dugu sekulan iten, eta beraz lan asko da. Artisau lana Euskal Museoko piezetan oinarrituta betiko elementuekin baina garaikidea. Simuni egokitu zaio makila berezia hau egitea. Orain realitatea bilakatzen da eta ikusiz hor izanen da eksposizioan biziki ahoniz egindutan gauza bat artea konsideratua izanez eta hemen Euskal Museoan denei agertuko den gauza bat bai. Lan zehatza, zorrotza, puntak baleak arrantzatzeko arpoia ekartzen du gogora eta lauburuak ere presente. Eskutokia usaian baino borobilagoa, eskuan ongi egokitzen dena 100 urte jadanik euskarazko esaldiarekin. Zenta normalki ez dugu lan hainitz jotzen hor gainean, zenta lantzen dugu egurraren gainean normalki. Ezartzen dugu egurran eta gero lantzen dugu. Da bakarrik limarekin eta hor dena egiten dut aintzin, eta gero muntaketa egiten dut, eta gero hemen ez bada sartzen da berriz dena egiten. Horrela, 2 makila eskaini dizkiote Euskal Museoari eta beste 2 txikiko dituzte euren Larresoroko kolekzio propioarentzat. Badu orain 7 belaunaldi baino gehiago Aintziart familiako atelierrak makilak Larresoroko herrian egiten dituela. 1780 hamarkadan abiatu zuen historia eta Euskal Museoarekin ere badu lotura hain justu 1924 urtean ireki zelarik makila bat eskaini baitzioten museoari eta ikusgai da oraino beste hainbat makila berezirekin batera tartean 1889an Jan Aintziartek fabrikatutakoa Pariseko erakusketa unibertsalean urrezko domina lortu zuena. Objektu ikoniko bat bilakatua belaunaldiz belaunaldi igarota, baita opari berezi moduan Euskal Herriko familia askotan presente eta mundu osoan zehar ere. Ronald Reagan, Nelson Mandela, Charles Chaplin, 5. Errepublikako presidente guztiek eta Juan Pablo II aita sanduak ere badute euren makila. Euskal Museoaren mendeurrenerako sorturiko hau ere eskatu daiteke Aintziart Bergararen atelierrean. Edizio limitatua izanen da, 10 makila besterik ez dituzte eginen.